Orioko surf txapelketako garaikurrak zuk egin zenituela eta zuk eman zenituela, nola etorri zen aukera hori? Bai, gauza da, pandemia zieratikan, pixka bat lehentxeago, hasi nintzen hau lantzen. Eta, pandemiak iraundun denbora guzti hortan edo etxean konfinauta egon geran denboran, iruditu zitzaidan, denboran eukan eta jardun nintzen hori egiten da, beste pieza batzuk moztutan euskan eta haiek ere hor ikusitu hiru horiek bezala, hau beste bat litzake ez, baina pixkanaka eta nik ikusten nun, artea deitze zaio, ez zaio deitzen, nik presio horik ez nioke jarriko, arte horri, ez dakit presio hori jartzen, eta orduan, egokina iruditu zitzaidan, nere betiko ondartzako surflariei, txapelketarako ematea. Eta gustatu zitzaizkien, Josean? Ikeragarri. Jendea gehintzun, ni bezala flipatu. Nik ere flipatu egiten dut, bai. Eta zuri horrek eman zizun poza, ez da, jendeari gustatzeak ikeragarrizkoa da. Horrek ematen du poza. Ikeragarrizkoa dek. Bai. Joango gara ikustera? Ongi zaizu? Bai. Horrein ikusiko dugu prozesua nola dagoen amaituta, ez da? Hementxe daude, Joseanek ekarritako bi piezak. Benetan, ederra dira, Bai. Hasiko gara hemendik, Josean, hau da, zuk esan duzun obra maestra hori. Hau izan litzake, surf txapelketa mutileskuak irazizun, surf txapelketako garaikurra. Eta, ikus laiteke hemen ikusten da, daola arrizipea. Hemen arrizipea dukat, eta hemen dago, barku bat, eta krakena ere bada horrez. Eta kanpotik garretakoak omen dira horiek, ez da? Bai, hauek baliko ez nuke esan behar, baina, motxorda txiki bat ekarri nun, balin izan nintzen behin, eta handikan ekarretako zeak dira, koralak. Eta gero, pixka bat jaztearen, tiburoi erdi bat hankadatekin ere jarri nun. Alde hortatikan frentetikan oso politik ikusten da. Ederki bazkalduta dago, marrazo. Eta, surferua ere asko kostatzen da, okurrit bitzaidan, metxero bat hartu, plastikoz pusketa bat hartu, eta pixkanaka, monigote hori eratuz joan, bai. Eta gero, kosta omen zitzaizun asko, hor jartzea, hor kolokatzea, ez da? Kokapena, pixka bat, ez tekit, ikuspuntu batekin, edo pixka bat perspektiba, zu bazunde bezalako perspektiba batekin, izango litzake, ez? Zenbat pixatzen duela esan duzu honek? 11 eta, bai, eta 200 bat, edo ditako. Askotan ez da, 11 kiloko sari bat irabazten, pixutan ere, bada pixka bat. Gainera zuk, emantzenion saria, ez da, irabazleari? Bai, hori da, bai. Sari hau eta hori ere bai, irabazlein nik emanien, eta jode. Bai, baina gehiago ni gelditu nintzen hola pixka bat ukituta. Zenbat denbora behar duzuzuk hori egiteko? Askotan erabiltzen dezuna da inspirazio momentua, ez? Porque igual ja aizea lantzen, baina ez da zure eguna, orduan, alperrikan aizea ez errin nahian, ez da bere lekuan ondo geldituko, eta, honek urtebete erabantzian, honek bai. Honak urtebete erabantzian, eta horrek denbora pixkat erabantzian, baina, hau txikixeagoa da, baina hemen ikusten dugu daukan molla, ez da, edo? Bai, hori, pixka bat, hau izango litzake, okerra da, bere zuzena da, baina inspiratuta pixka bat hori joko espigoia izango litzaken hortan, argi ikusten da hor, trainerilla bat edo trainerua ere jarrita daola. Horiz daude, Horiak dira, bai. Horiokoak dira, bai. Eta, hau eramontzun, nesken txapeldunak. Ados, ongi. Eta hemen arritxintxar batzuk edo jarrita... Bai, horiek. Hauek, esango nuke, aiako terrenotatikan hartutako arritxintxarra iala. Azken 13 urtek nik aian bizitzen eraman ditut, hori da. Así que, mendikane, pixka bat, inspirazio iturri aia izan da niretzako. Horentzi bat aia rentzat. Hori da. Hemen, ez dakit kamaran ikusten, baina hemen horioko trainera dagoela errepikatuko dugu, hori izpintatuta. Horioko trainera, aiako harriak, aurreko hastian ondartzan ginela, trainerua entrenatuz, iaia ondartzaino sartu zen. Bai, Iaia, surfeiten. Bonita, oso bonita.